Eta geugaz daukagu, Fernando. Kaixo, egunon? Bai, egunon. Zer moduz, ondo? Ondo, bai. Bueno, lehenengo, gustatuko leitzaileak argitzea, momentu honetan EH Bilduren mahai politikoaren hautagaia naizela. Naizela hautagai ofiziala oraingoz, oraindik ere EH Bilduren baitan barne prozesu egin behar delako primariak izeneko hori guztia, eta beraz oraindik falta delako denbora pixka bat izendapena erabat ofiziala izan arte. Hori da, proposamena da, eta prozesuaz galdetzeko tanegona zorantxe bertan, baina bueno, azaldu dozu gitxikora bera, ez da, hortxe dago ala, prozesua hasiko bala, egingo bala, eta norizko dongo da erabakia gitxikora bera. Bueno, orain ikusi egin behar da, ea beste norbaitek bere buru aurkezteko asmoa daukan, EH Bilduko kidek eskubide hori daukate, eta beste norbait egotekotan primaria horiek, bozketa horiek burutuko lirateke, eta kalkulatzen dugu ba, martxoaren hasiera hortan edo ba, jakingo dugula azkenean konfirmazioa ematen den edo norden hautagai ofiziala. Balazter esango da, denporea bizkor doa eta danabe bizkor joakulako egia esan, et? Bueno, ba, hautezkunde giroan laster zartuko gara eta Europara begira belaster zartuko gara, baina bueno, aktualidadeko kontu pare bat pebai aurretik nabarmendu nahiko gendukez edo aipatu nahiko gendukez, ben egagaz hortxe zuzeneko hartu emonean zago zuzeu, Fernando, eta bueno, hautezkundeak egin barri dira Galizian, ben egagaz gorakada handia edukidau gainera garaipen gazigozoa akaso, ba, bueno, aldaketa hori ezingo da belako egin Alderdi Popularraren zikloa maitutza jota, zer dien horretzue, zeugaz horretxe Europan dago zanbena okokideek? Bueno, nik uste dut pozik egoteko arrazoiak badauzkatela eta Ana Pontonek igandean bertan esan zuen bezala maitza onak, oso onak izan dira, baina ez nahikoak, ez? Ez direlako nahikoak izan PP Galiziako xuntatik ateratzeko. Benegak lortu dituen emaitzek suposatzen dute izugarrizko egoera, suposatzen dute ere bai, ba, Benegaren implantazioaren sendotze handia Galizian, eta esaten nuen bezala, nahiz eta ez duten lortu PP-ri ba, presidentzia kentzeko aina bozka ba, nik esango nuke emaitza honek BNG kontsolidatu egiten duela alternatiba erreal bezala, alternatiba ezkerrekoa, alternatiba bueno, ba, nazional bat Galiziaren txako, eta nik uste dut hori guztia oso pozgarria dela. Gogoratu behar da BNG-ak pasaden hamarkadan momentu zailak pasatu egin dituela, garai hori guztiz gainditu egin du eta bere kontsolidazioa esaten nuen alternatiba bezala ba dudatik kanpo dago. Zorionak beraz BNG-ako gure lagunei eta nik uste dut bueno, ba, etorkizunak egiten ari diren esfortzuaren hainako ba, saria emango diela inongo dudarik gabe. Eta esan dugu moduan, autobariedegaz zerikusia daukan beste gai bat peaztertuko dugu, Nafarra zarugu gainera, eta Nafarroan, auzitegi gorenak geldi arazo egin dau, trafikoko eskumenean transferentzia egitea, errege dekretuz barik, lege organiko bidez egin behar dela argudiatuz. Zer akurketa egiten duzu? Bueno, Nafarroko presidenteak atzo esan zuen, Txibitek esan zuen gauza tekniko bat zela eta lege organiko bat egin beharra baldin badago, ba, lege hori bilatzen saiatuko dela Alderdi Sozialistarekin Madrilen eta jakina guk norabide horretan babestuko ditugu erabakiari izaera legala emango dioten urratxe guztiak, ez? Baina dudarik ez daukat badagoela joera nabarmen bat momentu honetan ba, autonomiek edo foru erkidegoak momentu honetan Nafarroan ez dauzkan eskuduntzen kontra. Beste garai batean kontrafuero hitza erabiliko litzateke eta nik uste dut hori nahiko nabarmena dela, ez? Nafarroan foruzaingoak historikoki izan du kompetentzia hori Nafarroak oso ohituta gaude gure bizitza osoan zehar ba errepiden zaingoa ba foruzaingoek egiten eta nik esango nuke gainera ideologietatik harago doan gauza bat dela, ez? Nafar guztiak orokorrean
hori babesten dutela eta nahi dutela foruzengoa errepidetan ikusi. Beraz, guk Nafarroan daukagun posizio politikotik presio egingo dugu, hain zuzen hori gertatu dadin, behar den babes legala eman diezaioten erabaki honi, eta lehenbailehen asunto hau konpondu dadin, ez? Bestela, gauza hau azkar egiten ez bada eta justizia administrazioaren bestelako oztoporik jarri gabe, orduan bai pentsatu egin beharko genukela benetan kontrafuero baten aurrean gaudela. Eta nomestaz bai, Fernando, Europara begira parauko gara, agintaldia amaitzen dagoen honetan zaiguzu horko lanaz eta horko egoeraz, ze balorazio egiten dozun? Legealdi zaila izan da, bitxi xamarra, pandemia erdian tokatu zelako eta horrek zatu egin du izugarri hemen burutu dugun lana, ez? Hemen, Bruselan egoteak badauka bidaiatzearen eta asko mugitu beharraren komponente hori, eta hori pandemian izugarri zaildu egin zen. Gogoratu nahi dut, momentu jakin batean, pandemian bertan parlamentutik eskatu egin zitzaigula propio parlamentura ez etortzeko, ez? Eta, horrek aplikazio telematiko askoen sorrera exigitu egin zuen, propio sortu egin zirenak, moldatu egin ginen lan hori egiteko, baina esan nahi dut lan politikorako aukerak murriztu egin ziren asko, ez? Eta nik uste dut orain azkeneko urtebetenetan hasi gara aukera hori errekuperatzen. Beraz, guri gauza asko egiten zaigu egiteko datorren legealdian, eta gainera Europa oso momentu berezia bizitzen ari den honetan, ez? Datorren legealdiari begira aurrikusi egiten den eskuin muturraren goraka da, eta honek izugarrizko eragina dauka egunerokoan. Askok eta askok esaten dute, guri ze importa Italian ez dakizek gertatzen bada, edo Hungrian ez dakizek nolako gobernu eskuin muturrekoa baldin badago, bai, asko importa da, zen azken finean, Kontseilu Europarrean erabaki asko hau batez hartzen dira, eta nahikoa da, pare bat hiru estatutan horrelako posizio muturrekoak egotea, aukerarik ez egoteko, adibidez, migrazioaren arazoari baleko irtenbide bat emateko, ez? Presio egiteko eskuin muturrak lortzen duen ahalmena handia da, eta gero hori egunerokoan borrokatu egin behar da modu gogor batez, ez? Horre guztia, nik esango nuke, funtsean Europar integrazio prozesua arriskuan jarri egiten du, gainera munduan ordenuaren birmoldaketa bat ematen ari den momentu batean multipolarritate bat bilatu azedo, eta, esango nuke labur bilduz, Europak oraindik ere aldaketa handiak behar dituela, klase herritarrak eta langileak babesteko, eta nazio txikien aitortzaren alde, eta gu hor egonen gara, Euskal Ikuspegitek aritzea guztiz derrigorrezkoa dela Bruselan zelan egin behar den maigaineratzerakoan. Gai ugari epatu dozu, eta besteak beste migrazioen gaia bai epatu dozu, gainera oker espanago zuzeu nahiko buru belarri ibilizela horretan beharrean urte honetan. Sasoi batean akaso, pilpilean begon zan, da asko aitatzen gendun migratzaileen egoerea, refuxatuen egoerea, helduz joia zala urtean bidiren bat topa behar zala eta bar, espaldion, beharra da honek albiste honek eta batxako zain beste ailegetan, zelan dago kontu hori gaur egun? Berrikion hartu berri da migrazio eta asilo paktu berria, eta guk kritika zorrotza egin diogu ez dituelako konpontzen funtsean dauden arazo nagusiak, ez? Zegoen erreglamendu zarraren parte garrantzitsuena berretxi egin dute, eta beraz, Dublingo erreglamendua deitzen dana, eta horrek esan nahi du, migrariak Europar Batasunera heltzean refuxiatu gisa, edo adibidez Greziako irletara iristen diren momentuan, edo Italia hegoaldeko lekuetara iristen direnean, edo Kanarietara, adibidez, ez?
Bueno, ba, aplikatu egin behar zaiela protokolo bat esaten duena, ba, bertan, zera, ba, tramitatu egin behar dutela asilo eskaera, ez? Horrek exigitzen du, hilabetetako prozesu bat, eta migrariak edukitzea itxita, ba, horren gorrotagarri eta Europa arresiaren simbolo bihurtu egin diren, ba, itxitura horietan, ez? Eta beraz, etzaie migrariei uzten, nahi duten lekura iristen eta horretarako bide seguruak antolatzen, ez? Eta horrek sortzen ditu oso egoera larriak, eta gu ez gea egoera horren urrun bizi. Bidasoa bihurtu eginda kanpo batasuneko muga zentzu horretan, ez? Eta ikusi egin dugu nola dozena bat inguru migrarik, ba, bizitza galdu egin duten Frantziar estaturako jauzia eman nahi izan dutenean, ez? Beraz, dugu uste dugu politika hauek errotik egin behar direla, onartu egin behar dela migratzeko eskubidea, ba, giza eskubide bat dela, eta zentzu horretan, ba, bilitatu egin behar direla bide seguruak migrariek iritsi nahi duten lekuetaraino joan daitezen, eta, bueno, orain arte ezagutu egin dugun, Mediterraneoan bereziki ezagutu egin dugun, ba, egoera lastimagarri hori behin betirako amaitu dadin. Azken aldion, bestalde, lehen sektorekoen protestaldiak bizi izaten be ibili bagabilz, Europagaz azarre dagoz gainera. Zuek horretzen ikusten zabiz hau egoera hau, eta Europatik zer egin leiteke egoera hau betzeko? Bueno, ba, egin itekin gauza bat eta nahiko azkarra, baina azkeneko soko bilkuran bozketa bat egon zen horren inguruan eta ez zen posibil izan hori aurrera ateratzea, izango litzateke, adibidez, Mercosur eta Marokorekin dauden merkatal akordioak bertan bera ustea, ez? Zergatik, ba, leku horietatik datozen produktuak sartzen direlako Europar Batasunean, ba, bertako nekazariei, bertako ekoizlei exigitzen zaizkien ba, neurriak exigitu gabe. Zer nahi dut, euskal baserritar bati exigitu egiten zaizkion neurri fitosanitarioak eta zer produktu erabili daiteken eta zer ez, eta bar, abar luze bat, ongi daudenak, nire ustez, ba, kanpotik datozen produktu horiei ez zaizkie exigitzen, eta bertaz, kompetentzia desleial bat ematen da, nahiko ezaguna da nola Morokoko tomateak esate baterako sartzen ari diren bueno, ba, milaka kamioi sartzen ari den Europar Batasunean oso prezio basuetan, baino tomate horiek ikusten ditugunean ez dakiguna da tomate horiek ekoiztu egiten direla Europar Batasunean indarrean dauden ba, neurri fitosanitarioak kontutan hartu gabe, eta beraz tomate horiek ez direla hemen ekoizten diren moduko kalitatekoak, eta bueno, baina hala ere merke iristen dira, eta esan bezala bitartean ba, gure nekazal sektorea ondoratu egiten dute. Hori ez da onargarria, eta hori lehenbailen aldatu beharra dago benetan sinisten baldin badugu lehenengo sektorean. Sektore bat, ezin dena inondik ere ikusi, pertsona batzuek daukaten negozio bat bezala, ez, begiratu egin behar da sektore estrategiko bezala, azken finean elikadura eta elikagaiak izateko bueno, ba, eskubidea babestu egin behar delako, jendeak jan egin behar duelako, baina ez edo zein gauza, segurtasunez ere jan egin behar dugu, eta hori bertako produktoreek, bertako nekazariek eta baserritarrek ba, bermatu egiten dute, eta ez inundik ere kanpotik datozen importazio horiek. Gukeuk gai batzuk nabarmentzen ditugu, baina Europako erakundeetan, Europan bertan, zertan dago gaur egun fokoa epinita do, zeintzu bera kezka nagusiak? Bueno, ba, nire ustez nekazariek egindako mobilizazioak eta gero, espero zitekeen erreakzio positibo bat eta beraiek argudiatutako arazoen inguruan ba, konponbide batzuk jartzen hastea, baino gure harridurarako ez da hori gertatzen ari. Aurrekoan von der Leyenek komisioko presidenteak esan zuen zera badibidez bueno, ba, produkzioi eta botatzen zaizkien produktu kimikoen inguruko ba, erreglamendua moteltzen joango dela, ez? Ba, zeuden epe batzuk jarrita
herbizidak, plagizidak eta olako gauzen erabilpenaren murrizketarako desagertu arte, kontsumitzaileak babestu behar gaituztelako eta gu erabat gaude ados horrekin, eta nekazariei esan egin zaie, bonderleienek esan egin die, ba, arau horren aplikazioa joango dela moteltzen edo pixka bat lasaitu egingo dela denboran, ez? Gu erekin ez gaude ados, irten bidea ez da helburu onak eta balekoak dituzten ba, arau horiek moteltzea edo desagerraraztea, baizik eta nekazariak sektorea laguntzea ba, arau horiekin bete egin behar bali badute modu zehatze batez, horrek dakazkien kosto ekonomikoei aurre egiteko modua izan dezaten. Ezin da, inondik ere, balantza batean, ba, baserritarren ekoizteko eskubidea eta gainera hortik bizitzeko eskubidea eta gero balantzaren beste aldean ba, herritarron osasuna eta osasun baldintzak babesteko hartzen diren erabakiak. Ezin dira inondik ere kontraesankortasun batean kokatu. Von der Leyen aipatu dozunez, barriro aurkezteko asmoa agertu da, zelako albistea da zuretzat? Bueno, ez daukat ezer bere kontra, baina bai berak defendatu dituen politiken kontra, ez? Ezin dugu aztu, nahiz eta komisioko burua izan, eta hemen ematen du, ba, norbait komisioan sartuz gero, ja ez daukala ideologiarik, ez dugu aztu behar emakume hau nondik datorren, emakume hau Alemaniatik dator, eta bertako eskuinaren alderditik dator, eta zentzu horretan, ba, garatu dituen politikak ez dira gure gustokoak, ez? Hemen Europara iristen ari da uolde berri bat, olatu berri bat, neoliberalismoaren errezetak aplikatu egin nahi dituena, ez? COVID-aren krisi sozioekonomikoaren ondorioz eta gainera asmoa daukana berriro ere austeritatean sartzea, eta badakigu, ba, gogoratzen dugu ja, ez, 2008ko zor krisian, ba, austeritate neurriek zer ekarri ziguten, giza eskubideen murrizketak, eta Europar gizartean babes sozial gehienak eta handienak behar dituzten sektoreen pobretzea, ez, eta zentzu horretan nik uste dute von der Leyenek irudikatzen duela, simbolizatu egiten duela oso modu garbian, ba, horrek ekarri dezakena eta orain arte, bueno, ba, martxan jarri egin diren eskuineko politikak eta beraz, bueno, nire ustez ez da berri ona, nahiago nuke edukitzea pertsona bat ezkerreko bizio progresista bat daukana eta behintzat, bueno, babes sozialen alde inongo zalantzari gabe egingo lukeena. Ikusten dugu ba, Europak bere biziko garrantzia daukala eta gure egunerokoetan ba, anartzen diren erabakiek garrantzia itzela daukiela eta seguru hori ba, nabarmenduko deuskuzuela kampainan zehar be. Momentuz behintzat, hautagai esateko proposamena da Fernando Barrena. Eskerrik asko, gaur hementxe geuga segotea gaitik eta egun hona izan. Bai, nire zen arte, besarkada bat. Agur, bai.